Eta zahar berritzen ari diren Nuevo Antxustegi arrantzontziaren inguruko erakusketa antolatu dute Bilboko Itsas Museunen. Baxurako arrantza tradizionaleko ordezkaririk zaharrena da ontzia. Joan zen mendearen erdialdean eraiki zen Ondarroan eta gure senyoriti izenaz ere ezagutzen zen. Baizen horixe eman diote erakusketari ere. Gero neberie. 1958an eraiki zen Nuevo Antxustegi ontzia Ondarroako Arriola ontzioletan. Ondarrun familizek esate zauen izen batzuk, eta euretariko bat esan da gure senyoriti. Ikusten da hori eurek zelan gusantzoien euren ontzizeri ez. Antxustegi Badiola familiak milioi pezetako kreditua eskatu behar izan zuen horretarako. Mende amaiera arte ibili zen itsasoan antxoatan eta hegaluzetan. Baina gure senyoriti ez da bajurako ontzi bat bakarrik. Lanbide baten eta herri baten historiaren testigu ere bada, gure ondare inmateriala azken finean. Zelan izan, nortzuk ibilizin barruen, zelako bizimodu itzezan, ze arrantza mota itzezauen, horre gauze danak, emoten txoienak bizize ontzizeri ez. Erakusketa Juan Antonio Apraiz ikertzaileak atondu du eta aipaturiko aldeak islatzen ditu. Antxustegi Badiola familiak ontzia doaintzan eman zuen eta 2003tik Itsas Museuneko dikeetan dago. 2018an hasi zituzten eraberritze lanak irizpide argi batzuk jarraituz. Bat esango lekide, gitxieneko interbezinue, embarkazio respeta, dauena ez aldatu, ez da aldatu behar, beste bat esango lekide reversibilidadie. 2025erako egongo da zahar berrituta gure senyoriti.